Para alguno con geterla esto txaplen. Kanalera eta hau da OBS berri bat dudanez, bestea baino modernagoa dela esan daitekena. Apur bat frogatzera ia zuzenekoak egiteko garaian. Zer moduz dabilen eta arazoak izan ditu delako. Eta beraz hemen gaude Lord Dalenen eta odira kostalde iluna eta suposatzen da bihar egongo dela hemen komunitateak egindako eventu bat eta hemen Silvanas erakizuelako Tendrasil erretxea World of Warcraften bideo berrietan agertu den moduan. Eta printzipioz egitaldi honetan eta bai aliantzak eta bai hordak printzipioz bere ezberdintasunak alde batera utzi egingo ditu eta edo bentsat eruztu daudela tokia, hemen ikusi daiteke non gauden. Vale, horrez agian zaman da guztut gorago izan daitekeela. No egin nahi, baina bueno. Vale. Vale. Vale, hemen izan den, ez dakit esaterako non dagoen Tendrasil izateko, baina bueno. Gara nora bait joaten eta Ui. Ni baina altuagoa dela gauza hau. Ella badakit. Igual akabatzen dago gainera. Ui. Vale. Principios no era Jan Bernais. Bueno, egan joan albanaiz ondo. Vale. Hilerria Jan Berko gara. Baina, bueno. Nerako hausak ere noiz behin gertatzen dira.
ver. Ia topatzen dudan hil naizen tokira. Ia nori nahiko boteretxoa da. Vale, berpiztu egin naiz. Oze, meintzat espentsa purt bat gehiago lortzera. El inventario está lleno. Ese no acaba de echar a entrar. A ver. Campora. Eso dago. Vale. ¿En qué te puedo ayudar? Que la diosa te proteja. ¿Qué te trae por aquí? Uste dut hemen ezagula misiorik. Eta Battle Forazerok baseatuko gara hilabete honetan ekartzea. Edo bestela borrengoa. Bueno, ikusiko dugu. A ver. Armadura es... Debe ser agua, Es un honor. Es un honor. Con cuidado, colega. Es el barco o no que... ¿Qué hay? Ishnuala. Del Nadris. Vale. ¿Qué hay? Hasta más ver. A ver si ha llegado bueno, Mendic.
Bueno, lutxiko dugu eta behar ikusiko dugu hemen zeo zer topatzen dugun, edo ez. Agur... Agur, bai.